San Pablo apostoluak Filipoare egindako gutunetik. Zenideo, gu zeruko gara eta handik itxago dugu salbatzailea, Jesu Kristo jauna. Hark entzaldatuko dugu gorputz ez ezagu, bere gorputz aintzatsuaren irudiko eginez, gauza guztiak bere menpila hartzeko duen almenari esker. Jaunak izena. Jesu Kristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zion jendeari, aitak niri ematen dizkidan guztiak, nigana etorriko dira. Eta nigana etortzen denik, ez dut kanpora botako. Ez baina izerutik jaitsi, nire nahia egiteko, bidali nauenaren nahia baizik. Eta hauxena bidali nauenaren nahia. Berak eman dizkidan guztietatik, ez dezadala bat ere galdu. Baizik eta piztu ditzadala azken egunean. Hauxena nire ikaren nahia, semea ikusi eta arengan sinisten duenak, izan dezala betiko bizia. Eta nik piztuko dut azken egunean. Jaunak esana. Bizia doai handi bat dugu. Bizia doaia eta liberean misterioa. Estimatu eta maite behar dugun misterio dugu bizia. Daukagun bitartean ez gara ohartzen ze gauza handia da. Heriotza gertutik ikusi arte. Orduan ohartzen gara ze gauza handia, ze gauza misteriotsua, ze gauza baliotsua den bizia. Guk sinistunok jainkoaren opari bat bezala, jainkoaren doai bat bezala ikusten dugu, sentitzen dugu bizia. Eta berari eskatzen diogu gure existentzia, gure mundu hontan egotea, ez dugu ikusten halako kasualidade huts bat bezala inongo zentzurik ez duena, besterik gabe gertatu dena. Baizik eta jainko on batek egin gaituelako, gauza guztiak egin dituelako, hemen gaude, eta gure bizitzak zentzu sakona dauka horregatik. Hau ez da bakarra kristauok sinisten dugun gauz bat, beste erlijioetan, beste filosofietan ere berdin ikusi izan du gizakiak. Are gehiago, betireko bizia edo heriotzaren ondorengo bizia aipatzen dugularik, ohar gaitezke kultura, erlijio eta pentsamolde guztietan gizakiak kontutan izan duela. Arkitu diren giza aztarnarik zaharrenak ere gehienetan errito funerarioak izaten dira heriotzaren ondorengo bizia kontutan edukitzen zutenak. Jesusek horren inguruan ere argia emana izan digu. Eta batez ere konfiantza eta lasaitasuna transmititu nahi izan dizkigu. Jainkoak eginak era bai, baina gainera Jesusek erakutsi nahi izan digu jainkorrek maite gaituela.
ezagutzen daituela. Beti ereko zoriona eman nahi digula. Beraren gandik gatozen bezala, beraren gana joango gerala. Eta nahi du, konsiderazio horrek guregan konfiantza bakia sortitzala. Heriotzak beti ematen dugu mina, separazio delako eta beti dago gorra. Baina aldi berean nahi du Jesusek ez dezagula konfiantza hori galdu. Ez da dira izan itxaropenik gabekoa. Gaurkoan, Jose espedizia tokatu zaigu. Aran berri, hementxe, hainbestetan egon dudan parroki honetan. Gizon bizia izan dudan Jose, berea defendatu duena, langilea, gauzak egin izan ditu gure mundu honetan, eta gaurkoan ere espeditzean eskatzen diogu gauzak zuzen hartera esango zituen Josek garbi niri tokatu zen azkeneko urtetan batez ere guraso katolikoen elkartean berarekin lan egitea eta amistate handia egin oso pertsona balioso izan dira eta alde horretatik eskerra agertu behar diot. Baita ere parrokian horretik topatxin garaian eta obrak egin zeranean eta asko lagundu izan du, asko egin izan du. Gizon magilean eta fededuna ere. Berak egusi dio, esan genezake gizartean, gizarte moderno hauetan, 21. mendeko gizarte, esan genezake teknifikatu eta teknologiko hauetan, fedea oztu da asko, zailago egiten da, fedeari ustea, kristautasuna, oidenak zailago bezala egiten dira, batez ere gure mundu modernoan. Hala ere, uste dugu nolako ejempluak txikitan ikasitakoari, txikitan jasotako fedeari eutsi izan diotenak azken arte. Eta horien artean izan dugu Jose hemen parte hartzen zuen gure parrokian gauza izan duen arte. Gaurkoan bere alde erredutzen dugu, esan garen bezala, eskarranez, bakoitzak bere bihotzean izango ditu, berarekin izan dago gauzak, beraren eskartzeko gauzak, eta konfiantzaz esan garen bezala. Bere alde jangoiko onari erredutzen dugu. Eskatuz, eman dezaiola beti eroko bakea eta atsedena, senti bezala erabateko zoriontasuna. Zeruan egon dadila, eta handik zerutik gure alde egin bezala. Utsunea uzten digu eta eskatzen digu laguntzen segi bezala goitik, zerutik, jangoikoaren ondotik. Amen.
entzuna ikaban diozez, baiten dizkizu eskari, Jesu Kristo jauen, bitartez. Berak saldu zutenean eta zure gogoz
hori dagoen zurentzat, eramazu gaitasun osoa, Francisco eta sektorekin, Florentzio Gozerarekin, eta Litzizon guztekin batean. Gogoan izan gaua biztiko txaropenean, joan den gure eskutia, hoxe, eta gure gilako guztia. Arentzatu zeure horregaren handi. Erruk izakizkidu arren, geometriko bizitza eritxe edetzagun, hangoikoaren anamalia doa haren zena oso santuarekin. Apostolu santuekin. Salbidelekin eta gizak guztietan zure alizkide izan dure santuekin. Haiekin batean gure eskuetzala. Jesu Kristo zure zenearen eta. Horren bitartez, horrekin eta horrekin, zuria eta zangoikoa guztit horri, Espiritu Santuarekin batean, osteta haintza guztia, gizarti eta gizarti guztietan.
Pada